Egun onda, eskerrik asko etortzeatik. Deialdian azaldu gendun bezala, gaurko erraldi honen helburua da gehien bat, bakigu, labila bete barru hauteskundeak izango diela. Etzan gure asmoa, dagoeneko ere, kanpaina gaudela ematen du, eta nahiko luze joango zaigu danoi ere, eta batez ere herritarrei, baina, behartuta ikusi gain bat gauza, argitu nahi genituzkelako batez ere Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik eta urrengo alkategai izango denaren aldetikan esan dianen badagusak alako puntualizazio bat eskatzen dutelako, ez? Orduan, claro, batetik azpimarratu nahiko genuke arduradun publikok hemen etxe honetan, Sestoako udaletxean gure aurretik egon dian udal ordezkariei merezi beharko genieken behirunea eta errespetua, ez? Eta gero, bakoitzak bere estiloak ditu, baina, hainbat gauza irakurri ditugu nian, ez dakit, gu hori pentsatuta ere olako horik esatea ez genik iritsiko, baina esatea herri honetan Indian azpiegiturari garrantzitsuenak PNV-ek edo Eusko Alderdi Jeltzaleak egin ditula soberbia desente iruditzen zaigu, eta hori pentsatuta ere esatea badakigu, hauteskunde aroan gaudela, eta munduko honenak gehala esan arteko honik ez dugula izaten, baina alare ustet naiz politikan elegantzia askotan ausente hon, tarteka bentzat elegantzi pixkat ere eskatu behar zaigula, ez. Eta hori esateko jartzen dian adibideak eta labur-labur izango dut, ez? Batetik futbol zelaia, ambulategia, kiroldegia, orduan besteik gabe. Olako gauzak esan horretik egin behar den gutxienekoa da ondo informatu, eta gutxienez aurreko PNV-ko udal ordezkariekin hitz egin. Ze urte batzu dauzkagunok badakigu futbol zelai hori 1989-2003ko legealdian kudeatu zala garai hartan arazoak egon ziren eta iretan egin behar izan zen, zubi aurreko babes kontuen gatik, eta hori Euskal Herritarroken legealdian kudeatu zen, eta iretako lur operazio guztiak orduan egin ziren. Gero, tarte hortan, EAJ-ak alkatetza bat eukizun, eta ondorengo legealdian, hau da 2007 eta 2011 arteko legealdi hortan inauguratu zen iraetako futbol zelaia, orduan kudeatu zaldako, orduan gauzabek mesedez ondo informatu. Ambulategiarekin beste horren beste, eta esan behar duguna da gaina, eta memoria nahiko fragile eukitze dugu, baina herri honetan, udal politikan ibili eta urte batzu ditugunok, badakigu EAJ-ak ambulategia etzuela gaur egun kokatu dagoen lekuen egin nahi. Gesalga kalean, Arosen aldeko bajera batean baizik. Eta hain zuzen ere, 2007 eta 2011ko legealdi hortan, Eusko Abertzale ekintzako udal taldeak kudeatuta, negoziatu zen eta lortu zen Altuna Iuria enpresarekin, egun ambulategia kokatua dagoen lekuan egitea. Eta bide batez ere lortu zen lehengo ambulategi zaharraren jabetza publikoa. Eta hori dena kudeatu zen, esan daiteken bezala, Eusko Abertzale ekintzaren legealdian, 2007 eta 2011ko legealdian eta gero ondorengo bilduren legealdian ere. Justu 2015ean hauteskundeak pasata berehala, EAJ-ak justu hauteskundeak pasatu handik bilabetea inauguratu zuen. Baina inaugurazio hartan orduko alkateak, Josetxo Mendizabalek esan da bezala, biak esan zuen argi eta garbi, ambulategi horren kudeak eta guztia aurreko gobernuei zegokiela. Eta peak aitortu zuen. Orduan, mesedez, berriz, esaten diogu EAJ-ako alkategiari olako afirmazio eta badiestapenak egin aurretik informatzeko. Ze horri bat, ez dakit zein den okerragoa, edo ez jakintasuna edo maltzurkeria politikoa. Eta gutxienez, ordezkari publiko batek, gutxienez ondo informatua egon behar du. Orduan, eta gero lehen esan dakoa. Gure aurretik egon dian udal ordezkariei zor diegun errespetu eta begirune gutxieneko bat ere ezinbestekoa da dukitzea. Kiroldegia bai, kiroldegia gia da, kiroldegiko gimnasioa, kiroldegiko zati bat, hori EAJ-aren aurreko legealdian kudeatu eta egindakoa da. Naiz gero kiroldegi hori martxan jartzea, legealdi honetan guri egokitu zitzaigun. Baina azpiegitura bezala hori horrela da. Baina mesedez, futbol zelaia eta ambulategia ez dira EAJ-ak kudeatutako azpiegiturak izan. Besterik gabe, hori hor utzi nahi dugu. Agerraldi honen helburu, nagusien esan dezagun alare, da aurreko astean egindako, arrobian egindako agerraldi horren ingurukoa. Orduan, batetik ohartu gea, EAJ-ako alkategai izango denak oraindik arrobi horren inguruko udal honek
legealdi honetan, arrobi hori ustiatu izan duen enpresakin egindako informea irakurri ere ez dula egin. Ze, afirmazioa egiten du biak argi eta garbi bere adierazpenetan, dagoeneko udal jabetzakoa den lurzorua. Bueno, ba, oso larria iruditzen zaigu, udal honek legealdi honetan kudeatutako informea oraindik oposizio buruak irakurri ere ez egitea. Ze, oraindik lurzoru hori udalari segitu gabe dago. Eta informe hori, 20 urte geldik egonda udal gobernu honek desblokeatutako kontu baten aurrean gaude, lehenbizi, lehen goratze lan batzuk egin behar dira, udal bulego teknikoak ikuskaritza batzuk pasat behar ditu, hileroko ikuskaritza batzuk, ohartuko zineten, ordea lan batzuk egin dago dela, eta hasierako lan batzuk oso txukun egiten ari dira, baina oraindik hor lan asko gelditzen da. Eta hori, lan guzti horiek bukatzen direnean, eta udal bulego teknikoak bere oniritzea emandakoan, orduan, enpresak udalari itzuliko dio lurzoru hori. Baina oraindik lurzoru hori horiek ez dira udal jabetzakoak. Eta hori sinatutako, legealdi honetan udal gobernu honek sinatutako hitzarmenean argi eta garbi agertzen da. Proiektua, zestoako argi edo argi domestikoa edo elektrizitatearen horniketarako berriztagarri bidez egindako proiektu horren inguruan. Bueno, honekin gu harriura limite guztiak ja hautsita gaude. Izan ere, udal honek 2021 batean arrobi horrek izan zezakeen gaitasun energetikoaren inguruko informe batzuk eginak ditu eta informe horiek jakina ingenieriek egindakoak dira 2021 batean eta hain zuzen ere informeetan argi eta garbi agertzen da, bi informe moduko dira eta biak bat egiten dute, arrobi horrek ez dula inolako baldintzarik hor eguzki plaken inguruko instalazio bat egiteko. Eta teknikoki arrazoiak nagusiki hiru dira. Bat da arrobi horren orientazioa, osea arrobi hori zuloa da, eta izatekotan ere arrobiko goiko bankada baliatu beharko liake, baina zestuarrak geanok ere badakigu, zestuan, eguzkia ekialdetik atea, hegoaldetik pasata mendebaldetik sartzen da, eta eguzkia egiten duen ibilbide hortan, arrobi hori kokatua dagoen eremuan oso eremu murritza hartzen dula. Hau da, radiazio solar duin bat eukidezaken eremua oso eremu txikia da. Orduan, bat, orientazioa ez da bat ere egokia, arrobi horrena. Deno dakigu, arrobi hori nahiko bildua dalako, zulo bat dalako eta nahiko bildua dalako. Eta, gero, informe horretan ere, esaten zitzaigun, justu, eguzkia jotzen duen eremu hortako hormak oso ezegonkorrak diala eta ezinbestean hor modulo fotovoltaikoak hormetatik zintzilikatu beharko liratekeela. Hori egiteko hormigoi inpreso beharko litzake eta obra zibila oso garestia izango litzake eta ez luke mereziko. Eta gero dago, kontu teknikotan gehiegi luzatu gabe hor ekoiztuko litzateken energiaren garraioa edo evakuazioa. Deno bakigu hor eremu hortan ez dela energiari konsumituko eta orduan hor ekoiztutuko energia garraiatu egin behar da. Bueno, energia hori garraiatzeko egin beharko litzaken instalazioa ere, jakina, energia hori garraiatu behar da transformadore batea edo azpiestazio batea, obra horren kostua ere garestia izango litzake. Orduan, labur bilduz, eremu hortan inolako eguzki plaken inguruko instalaziorik egiteko azterketan dirurik gastatzea ere ez duela merezi, da guk gara hartan adituen aldetik jasotako ondorioa. Eta gero, esan behar da, momentu honetan, administrazioan ezinbestian bai udal eta gainontzekoetan oso tentuz ibiltzeko garaiak tokatzen ari zaizkigula. Eta, hemen eskualde honetan ere, eztabaidak badu esentzu honetan, eta hor arrisku handi batzun aurrian gaude. Eta arriskua zein da, hau da, instalazio, energia berriztagarrien instalazioen inguruan kontutan hartu behar da, instalazio horiek gauzatzeko orduan gastatuko den energia guzti hori. Ze azkenean instalazio horiek
gauzatzeko erabiltzen den materiala, material agorgarria, material finitoa da, deitu litioa, kobaltoa, molibdenoa, esanet, orduan kontutan hartu behar da, instalazio hori egiteko gastatutako energia horrek ondoren sortuko den energiarekin ondo konpensatu izan behar dula. Ze gerta daiteke, eta hau arrisku handia da, eta ez da urreneko aldia izango, berriztagarri dun izena daramaten hainbat instalazio fosilak baino fosilagoa izatea. Orduan, ba, uste dut, azkenean, herritar guztion dirua gestionatzen ari garenak egin behar duen gutxinekoa dela minimoki formatu. Minimoki formatu eta ondo aztertu. Eta gero, lehen esan detena. Guk momentu honetan, dauzkagun simulazio eta estimazioekin garbi izan dezakegu, zestuan, adibidez, kiroldegian orain egingo dan, amiantoa kendu eta estalpe berri horrekin, eta eskolako telatuan azalerakin sortuko genuken energia, arrobi hortan sortuko litzatekena baino ere, ekaitasun handiagokoa izango litzakeela. Eta gure estrategia hori da, zestuan momentuz, eraikin publikoen telatuen gaitasun energetikoak gehi gutxo aztertuta dauzkagu, eta bigarren fasean, ba, gainuntzeko herriko eraikin, deitu bizitegi eta deitu gainuntzeko eraikinak, ba, baliatu nahiko genituzke. Ja, hor, ba, impacto bat egin da daudelako, eta eraikin batzuk, ba, hor daudelako estimazioa egin da ditugu, azaroan egin gendun batzarra hartan ere, ba, datu batzuk bota genitun, gaur ez da hortan sartzea tokatzen, eta orduan gure estrategia hori da. Eta berriz diogu, arrobi hortan olako instalazio bat egitea, bat, ba, sekulako astakeria eta sekulako zentzugabekeria. Eta hori ziurrenik, ba, adituren batzukin, gero, harrigarria hori egin zaigu, ez? Inolako informaziorik eskatu gabe, inolako espedienterik eskatu gabe, udaletxean dago nahiko informazio hortaz, hori eskatu ere egin gabeen batetik beste hor, olako agerraldi bat egitea. Orduan, hori garbi izan adeguta gero, beste hainbat gauza ere bai. Hau da, benetan, harritu gaitu ere, ba, bere, ba, bueno, agerraldi hortan esan dako hainbat kontuen artean, ba, esaten da, alako plaka fotovoltaikoetan oinarritutako komunitate energetiko bat sortu nahiko lukela. Ez dakit EAJ-ko alkate gaia enteratu dan, zestuan, ja, komunitate, hau da, energia berriztagarrien komunitate bat sortzear dagoela. Eta ja, prozesu honek denbora asko damaki. Momentu honetan badakigu estatutuak ere egin daudela. Udala Goierenarekin hitzarmena sinatu zula, ja, badia bi urte. Eta orduan ez dakit, ba, ze sortu nahi du, bueno, ba, beste egitura paralelo bat ez dakigu, egia da, bilera mordoa egin dira eta bilera hortara ez dela inoiz agertu ere egin, ez alkate gehi izango dena eta ez gainuntzeko EAJ-ko ordezkairik ere. Orduan, ba, berriro dugu, errespetu pixkat eta behirune pixkat udaloni eta gainuntzeko herritarroi ere, ze komunitate hori sortzen nahi baldin bada da, zestoako herritar batzuk egiten nahi dien, ba, egin alagatik. Eta hor, udalak ere, jakina udalak, babesten du proiektu hori, eta beraz, iruditzen zaigu, ba, EAJ-koak, ba, komunitate energetik hortan interesatu baldin maude, ba, eskuzabalik hartuak izango dira, eta hor daukate bilerak ireki erdia talde sustatzea dira sortua dago, orduan, ba, hori ere, ba, garri jarren egin duke. Eta gero, bukatzen joateko, baita ere, harritu gaitu, bueno, gauza batzutan ego lez gain beste harritzen, baino, alderdi politiko batek, ardura publiko eta erakunde publiko batzuk horrela patrimonializatzeak ez du izenik. Bakoitzak bere estiloa dauka. Dede logo, eta bueno, hemen momentu honetan bizitzen egin desenbarkoa ere, ba, bueno, bakoitzak erabiltzen du gauzak nola egiten ari dien. Baina ez detu lertzen, agerraldi hori baino, bi egun lehenago, Ioberen batzarrean, zestako alkatea bertan egon, Euskal Energia Erakundeko zuzendariekin batea, eta ezer esanez, eta handi bi egunea horrelako agerraldi batean aurkitzea. Eta gero, baita ere benetan harritu gaituna da, Iñigo Ansola, Euskal Energia Erakundeko zuzendariak, udalak ezer jakin gabe hor agerraldi batekin EAJ-ko alkategaiarekin, eta beak esan izana, nolabait, kompromisoa hartzen duela proiektuaren bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa aztertu eta ahalik eta azkarren erantzuna emateko. Orduan, hiruko erregela eginez, gure galdera da. Hau da, zestoan, oposizioari, hau da, oposizio batek egindako proposamenak
aztertu behar baldin baditu Euskal Energia Erakundeak udala kontutan hartu ere egin gabe, ba, gainontzeko herritan oposizioan dauden beste talde politiko egindako proposamenak ere aztertu beharko lituzke, ezta? Eusko Jaurlaritzak, ze? Euskal Energia Erakundea Eusko Jaurlaritzaren erakunde bada. Orduan, ba, iruditzen zaigu ez dela parte honekoa erakunde publiko eta baliabide publikoen patrimonializazio hau. Eta denok badakigu ze garaietan gauden, eta orduan eskatzen duguna da zentzu pixkat. Eta gero ja, EAJ-ari ere, oposizio bezala ez plagiatzeko EH Bildu egiten ari den lana. Ze gu, ez gehiat dena egiten nahi. Seguro daudela proiektu asko guk planteatu ez ditugunak, eta udal batek ondo funtzionatzeko ere, ba interesgarria da, udal gobernua eta oposizioaren arteko bateragarritasun bat. Baina ezke, justu PNVek mai gainean jartzen dituen gauza guztia dira, guk legealdi honetan kudeatutakoak. Orduan, beste batzu jarri itzazue. Ze, oie gurea, ea, maila batean. Proposamenak egitea ondo dago. Eta, bueno, ba, bukatzen juteko esan dagoa, zestoako udal bezala, guk gure kexa ofiziala adieraziko dugu, Euskal Energia Erakundeari, eta gero, esan baita ere, ba, bai, Euskal Energia Erakundearekin harremana baditugu, dirulaguntzak ere lortu ditugu handikan, ba, pres gaudela, udal bezala ere, ba, bertako zuzendari hemen, ba, eskuzabalik hartzeko. Eta gero, bukatzeko esango dut, hemen, ba, bakarren batek, zestoko alkate izateko obsesio handigia daukala, eta obsesioak ez norbere bizitza personalian eta ez politikan ez dira bidelagun bat ere onak izaten. Eta orduan, ba, oraindik lau hilabete gelditzen dira, herritarrak gehiegi endreatzean ikusten ez dela ona, eta herritarrak tontotzat hartzea ere ez da bat ere ona. Herri honetan beste herrianetan bezala, ardura publikotan, gabiltzanok baino jakinduria gehiago dagoen jende asko dago. Bai ikasketak dituztelako, bai euren ogibideagatik, orduan iruitzen zait, ba benetan ridikulua egin nahi duenak egin dezala ridikulua, baina mesedez, ba, begirune eta respeto pixkat bentzat izan da.